nire Angel Lamaz naiz, Pitu, Ateak Irekiko kidea, eta nire alboetan Oroitze Zabala eta Ziru Barralda, baita ere Ateak Irekiko kideak. Atzean, baditugu ere Ateak Irekiko kideak, baditugu ere kazetariak, baditugu ere eragile politiko sindikalak, herri mugimenduko jendea, eta baita ere herritarrak, azken finean Ateak Irekiko lagunak ere badirenak. Gaur hona bildu gara guztiak Ateak Ireki komunikabidearen itxiera salatzeko eta Audientzia Nazionalak agindutako auto horren aurrean zera adierazteko. Alde batetik, uste dugu eta ziur gaude adierazpen askatasuna eta informatzeko eskubidea urratu dizkigutela, ez? Ezin da onartu, 3 orriko auto batekin gaur egun Audientzia Nazionalak komunikabide bat ixteko aukera izatea. Hori onartezina da. Salbuespen epaitegi honek gure eskubideak zapaldu edo zapaltzen ditu. Auto hori ez da irmoa, baina hala eta guztiz ere bere ondorioak pairatzen ari gara. Hau da, gaur egun Ateak Irekin sartzea ezinezkoa da, telefoniako hainbat enpresak hori egin ahal izateko oztopoak jartzen dituztelako. Gure webgunea oraindikan bizirik dago, baina dagoeneko oso zaila da ara edo horretan sartzea. Indefentsio egoera batean aurkitzen garela salatu nahi dugu ere. Autoa, esan bezala, ez da irmoa, baina bere ondorioak pairatzen ari gara. Baina, baita ere, salatu behar dugu, guk jaso dugun bakarra hau izan dela. Auto bat, 3 orri. Eta 3 orri hauetan ez da aipatzen gure kontrako inolako akusazio zehatzik. Esaten den bakarra da, herriraren parte bat garela. Hori frogatzeko hemen ez dago deus. Guardia Zibilaren txosten bat dirudienez existitzen da, baina guk hori ez dugu ezagutzen. Eta hemen ez da inolako aipamenik egiten. Orduan, egoera honetan, baldintza hauetan, gure burua defenditzea ezinezkoa da. Horrezagatik, indefentsio egoera batean aurkitzen garela esaten dugu. Nola defenditu dezakegu gure burua, ez baldin badakigu zertan akusatzen diguten. Hau non gertatzen da. Ze herrialde demokratikoan gertatzen da horrelakorik. Ez bilatu mapetan, ez da inon gertatzen. Ez dago herrialde demokratiko bat Europan guztian, hau edo horrelako gauzak egiten direnik. Ateak Ireki komunikabidearen itxiera erakusten du baita ere PPren jarrera gaur egun zein den Estatu Espainolaren jarrera. Euskal Herrian ireki da, denok dakigu, aro berri politiko bat, eta PPren jarrera betikoa da. Ez dute konponbidea nahi. Ez dute konponbidearen aldeko inolako pausurik emateko borondaterik. Baita ere, sozioekonomikoa Euskal Herrian eta baita ere estatu mailan ze egoera dagoen ikusita, estatuaren jarrera hau da, mugitzen den jende guztia zapaltzea, bere ahotsa isilaraztea. Ez dute nahi kalera irtetzen den jendearen ahotsa entzutea. Ez dute nahi kalera ateratzen den jendearen ahotsa sarean islatzea. Eta horrezagatik ere, Ateak Ireki itxi egin dute. Bidegabekeri honen aurkako martxan jarri daitezken ekinbide judizialetik haratago ziurrenik egingo direla, gure esportsuak 2 norabidetan jarriko ditugu. Alde batetik, bilatuko dugu babesa. Bilatuko dugu adierazpen askatasunaren alde erantzunik
anitza eta zabalena. Hori guztia artikulatzea. Hori izango da gure egin beharreko bat. Horretarako, hurrengo egunetan jarriko dugu martxan edo zabalduko dugu manifestu txiki bat, txikia baina kontundentea, adierazpen askatasunaren alde eta ateak irekiren itxieraren aurka. Gainera, herritar guztiei gonbidatzen diegu hurrengo larunbatean, larunbat honetan ez hurrengoan, burutuko dugun kontzentrazioan parte hartzeko. Kontzentrazioa Iruñeko Udal plazan arratsaldeko 7:00 burutuko da. Beste aldetik, iruditzen zaigu ere garrantzitsua Nafarroko herri mugimenduak sarean ahotsa izatea, bere aldarrikapenak adierazteko kanalak eta formak izatea. Eta zentzu honetan, konfiatzen dugu jasotako elkartasun guztia, orain arte jaso dugun elkartasun guztia, datozen asteetan praktikan jartzea. Eta hori egin ahal izateko komunikazio proiektu berriak martxan jartzea. Lan horretan gure laguntza guztia izango dute. Prentsaurreko hau amaitzeko, egun hauetan jaso dugun elkartasun eta laguntza guztia bihotz-bihotzez eskertu nahi dugu. Mila esker. Eta baita ere, esan nahi dugu, guk lanean jarraituko dugula. Gure eskuetan dugun arma bakarrarekin, adierazpen askatasunarekin.